Ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan, higidura zirkular uniformari buruzko ariketa bat ebatsiko dugu. Ariketa honetan, esaten digute tipo batek, noria batetan 5 buelta emoten duela tiket bat erosterakoan, baina tipo hau nahiko kuriosoa denez, tiket saltzailari galdetzen dio zenbateko da noriaren perimetroa, eta zenbat den noriaren abiadura kanpoaldean. Eta tipoak esaten dio, kabinan zoazenean 10 kilometro dura zoiaz eta noriaren perimetro 55 metroko da. Eta perfecto. Tipo hau, gero noriaren barruan dagoanean, 4 kalkulu egingo ditu. Lehenengo, zenbat dan noriaren abiadura angeluarra, bigarrenez, zenbat denbora tardatzen duen norian 5 buelta emoteko, erloju bateaz kalkulatu daike, baina fizikari bat da eta nahiago du ekuazioak kalkulatzea. Zenbat dan noriaren periodoa, eta D, zenbat da bere maiztasuna. Ongi. Hasi baino lehenago gogoratu behar dugu zeintzuk ziren HZR-uren ekuazioak. HZU-aren nahiko antzekoak dira, baina isa euki beharrean hemen angeluekaz lan egiten dugu. Beraz, angelua, alfa, izango da hasierako alfa 0 gehi abiadura angeluarra, omega, bider t keinte 0, denbora aldaketa. Abiadura angeluarra hau da angelu aldaketa delta alfa zati delta t. Erreza. Baina erlazio bat betetzen du. Eta da, disko bat bueltaka dabianean, diskoaren kanpoaldean neurtzen den abiadura, lineala, momentu bakoitzetan, da diskoaren abiadura angeluarra bider erradioa, puntu horretara artino. Hau gogoratzen dugu, ezta? Ez da izan behar beti kanpoaldekoa. Disko batetan bagaude, kalkulatu daiteke puntu honek duen abiadura. Simplemente R hau, R ezberdin bat izango litzateke. Kanpoaldean izango da, diskoaren erradioa. Eta, bestalde, badakigu maiztasuna abiadura angeluarragaz errazionatuta dagoala, eta periodoa maiztasunagaz. Beraz, dana errazionatuta dago. Gero erabiliko dugu azkenengo atalak ebasteko. Hasteko, galdetzen digute zenbateko dan abiadura angeluarra. Hori kalkulatzeko, tipoak erabili du hemen daukagun datu hau. Abiadura zenbatekoa dan. Eta nola? V dalako, hemen esan dugun bezala, abiadura angeluarra bider erradioa. Baina hemen datu bat falta jaku. V jakin nahi dugu, abiadura angeluarra jakin nahi dugu, V badakigu, baina R zenbatekoa da. Gogoratzen baduzu, geometria basikoan ikasten da zirkunferentzia baten perimetroa, P perimetroa, dala bi bider pi bider erradioa, edo diametroa bider pi. Bi bider pi bider erradioa. Azken finean, diametroa da bi biderrez erradioa. Horregatik, hau izan daiteke, pi bider diametroa. Baina guk, erradioa kalkulatu nahi dugunez, erradioaren formula erabiliko dugu. Beraz, perimetroa da bi bider pi bider erradioa. Eta, kalkulatu nahi duguna erradioa denez, bi bider pi hau zatitzen pasatuko dugu. Beraz, daukagu P zati bi pi dala erradioa. Eta P esan digute dala 55 metrokoa. Beraz, erradioa da 55 zati bi pi. Beraz, noria honen erradioa izango litzateke 7,16 metrotakoa. Nahiko norio handitxoa da. Beraz, hau jakinda,
R bardin 7,6 metro direla jakinda, kalkulatu daikegu jadanik abiadura angeluarra. Ezagun guztiak dakiguzelako. V eta R. Beraz, abiadura angeluarra izango litzateke R beste aldera pasata zatitzen, V zati R. V 10 kilometro ordutakoa, 10 kilometro ordutakoa, zati R 7,6 metrotakoa. Baina kontuz, V kilometro ordutan dago, ez metro segundutan. Eta guk ikasi gendun ja, zelan kalkulatu, zelan pasatu kilometro ordutatik metro segundura, eta metro segundutatik kilometro ordura. Dala, bat metro zati segundu, bardin, 3,6 kilometro ordu. Beraz, hemen kilometro orduak badauzkagu, hemendik metro segundutora pasatzeko, egin behar duguna da zati 3,6. Beraz, abiadura angeluarra izango itzateke. 10 zati 3,6 eta hau guztia zati 7,6. 3,6 zatitzen badago hemen edo aspira pasatzen bada berdina da. Lokiko gaunke. 10 zati 7,6 bider 3,6. Eta orain, jadanik badaukagu abiadura, izango litzatekera hau, metro segundutan. Beraz, hau kalkulagailuan sartuta, lortuko gaunke abiadura angeluarra dala 0,39 radian zati segundu. Gogoratu, radian zala, angelua gradutan neurtu beharrean, gradutan dala, buelta erdia, 180 gradu, buelta osoa 360, radianetan da, buelta erdia pi radian, buelta osoa bi pi radian. Bai, ezta? Perfecto. Orduan, badakigu, talaren emaitza dela omega abiadura angeluarra bardin 0,39 radian zati segundu. Perfecto. Goazen beha talera. Hemen eskatzen digute zenbatekoa dan T denbora. 5 buelta emoteko. Vale? Ba, erabiltzen badugu, hemen daukagun formula, alfa dala, alfa 0 gehi omega T ken T0, guk aukeratu daikegunez T0 bardin 0, eta alfa 0, ba 0 ere, ze azken finean, norean montatzen zainetik, 5 buelta emon eta geisterakoan, ba azten zala 0 puntutik. Beraz, alfa bardin 0, alfa 0 bardin 0. Eta hemen eukiko gaunke, alfa bardin omega T, non omega ezaguna dan, T kalkulatu nahi dugun, eta alfa ere ezaguna dan. Non esaten digute zenbat dan alfa? Ba hemen, 5 buelta emoten ditu noriak. 5 buelta emotea zer esan nahi du? Ba, buelta oso bat direla bi pi radian egitea 5 biderrez. Beraz, bat buelta izango lirateke bi pi radian, beraz 5 buelta izango litzatekez 10 pi radian. Buelta bat, bider 5. Logikoa den bezala. Beraz, ekuazio honegaz jarraituz, alfa, orain badakigu direla 10 pi radian, 10 pi radian, bardin, abiadura angeluarra, 0,39 bider T. Ongi? Hau jakinda, ikusi daikegu, zelan, hau, zatitzen pasatzen badugu bestaldera, lortzen dugun T bardin 10 pi zati 0,39. Eta hau, kalkulagailuan sartzen badugu, emoten digu, 80
0,55 segundu tardatzen duela noriak 5 buelta emoten. Beraz, tiket bat torrentzen baduzu, norian egon zaitekez, minutu bat, baino zer apur bat gehiagora bueltak emoten. Ez da asko, egia esan. Espero tiketaz izatea oso garestia. Beraz, hemen jartzen badugu emaitza, beren emaitza da T bardin 80,55 segundu. Perfecto. B atala kalkulatuta, C atalean galdetzen digute. Zenbat da nori honen periodoa. Ba, noriaren periodoa da periodoaren definizioa izango litzateke. Zenbat denbora tardatzen duen noriak buelta oso bat emoten. Hau da, buelta bat emoteko, buelta bat dela BP radian emoteko, zenbat denbora behar den. Baina hori kalkulatzeko era bi daude. Lehenengo, ekuazioan sartzea, alfaren ekuazioan. Alfa, buelta oso bat, izango litzateke BP, alfa bardin BP, orduan, BP bardin alfa 0, dala 0, gehi omega biuruan geluarra, kalkulatu dugula hemen, 0,39 radian zati segundu, bider teken T0. T0 hartzen dugu 0 bezala, bider T. Beraz, T hau izango litzateke alfa buelta bat bada, periodoa. Esaten dela, idazten dela T maiuskula bezala. Eta, hau bestaldera pasata, hau 0 danez, 0,39 pasatzen badugu zatitzen bestaldera, lortzen dugu T dala BP zati 0,39. Eta hau da 16,11 segundu. Perfecto. Hau da noriaren perioda. 16,11 segundu tardatzen dauz, buelta oso bat ematen. Bestera batera kalkulatu liteken. De hecho, errezagoa da. Intuitibagoa. Ben, jarriko dugu txaron. C bardin. C atalean emaitza T bardin 16,11. Argi eukiteko gero. Bestera errezago bat dago nino kalkulatzeko. Eta da, guk B atalean ze kalkulatu dugu. Tipoak norian 5 buelta emateko behar izan duen denbora. Baina periodoa da buelta bat emateko behar den denbora. Beraz, 5 buelta. 5 buelta. 80,55 segundu badira. 80,55 segundu. Buelta bat. Buelta. Izango da. Ba, 80,55 zati 5. Logikoa den bezala. Beraz, kalkulatzen badugu. Periodo bardin, 80,55 zati 5, kalkulagailuan sartuta, ikusten duzue, lortzen dala, periodoa dela 16,11 segundu. Lehen kalkulatu dugularen bezala. Eta hau nahiko intuitibagoa da, ez dira formulak jakin behar. Simplemente, jakitea, zati 5 egin behar dela, denbora totala, eta jazta. Eta orain D atala. Zenbatekoa da noriaren maiztasuna. Periodoak esan nahi zuen, noriak buelta oso bat emateko behar duen denbora. Eta maiztasuna da horren alderantzizkoa. Da, segundu bat pasata, zenbat buelta emoten ditu noriak, edo ez badu buelta oso bat emoten, bueltaren ze portzentai, bueltaren zenbat zati egiten du segundu batetan noriak, ba, hori bieretara kalkulatu daiteke. Era errezena. Ikusita erlazio hau, F maiztasuna dala bat zatite, hau da, periodoaren alderantzizkoa, ba jarraian dakigu, dala bat zati 16,11.
Eta honek ematen du 0,072 hertzio, edo hertz. Honek esan nahi du, segundu bat pasata, bueltaren 0,072 egiten duela, oza, nahiko gitxi. Segunduko nahiko gitxi abantzatzen du kabinak, norian. Baina bestera bat dago hau kalkulatzeko. Eta da, abiadura angeluarra, omega, lehen kalkulatu duguna hemen, dala bi pi f, bi pi bider f, beraz. Abiadura angeluarra, bi bider pi bider f bada, isolatzen badugu f alde batera eta bi pi beste aldera pasatzen badugu zatitzen, lortzen dugu, abiadura angeluarra zati bi pi dala. Eta abiadura angeluarra 0,39 dala kalkulatu dugunez, daukagu jadanik f zenbatan, eta hau sartzen baduzu kalkulagailuan, lortzen da emaitz berdina. 0,072 hertzio. Eta beno, hau jakinda, erantzun ditugu galderaren lau atalak, eta hau izan da ariketa, espero dut ulertu izana, eta gogoratu, webunean naiz YouTubeen jarraitu jakindun.